Kaixo eta onkixin magazinera gaur azaroaren 21 da, eta hemen gaude magazinean bertze egun batez, astelen batez, ari zarete, forte, euskaraldiarekin, pentsatzen dut baiet, hor aho biziak eta belarri prestak denekin euskaraz egiten. Gu gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu euskaraz, baina ez euskararen inguruan lehenik eta behin Inko Iriarte, Labeko Osasun Idazkaritzako kidearekin egonen gara, zehazki ganden astean bertze zoritxarreko berri bat izan genuelako, Nafarroko aurtengo 19. Langilea hiltzen, lan istripu batean, eta lan heriotza horren atzean dauden kausetan prekarietatea bereziki sakontzen saiatuko gara Inkoren bitartez. Bigarren elkarrizketan berriz Nerea Godoi eta Leire Elizegi Belokirekin egonen gara Bizipoza elkarteen sarearen inguruan solasean, elkarte hau zer den ezagutzeko eta zehazkiago San Filipo gaixotasuna gaitz berezi bat dena ezagutzeko aukera ere izanen dugu Nerea Godoiren bitartez. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Azaroaren 21 zen, 1789an, Napoleon Bonaparte koronela general egin zuten eta Frantziar Errepublikaren armadaren komandante buru ere bai. 1877ko azaroaren 21an, Thomas Edisonek fonografoa sortu duela eman zuen jakitera, musika entzutea ahalbidetuko zuen tresna. 1969an, Estatu Batuetako lehendakaria zen Richard Nixon eta Eiseku Sato, lehen ministro japoniarraren artean ituna egin zuten. Okinawa Japoniaren eskuetara itzuliko zen, baina Estatu Batuakek arma nuklearrik gabe, bazen ere, base militarren gaineko eskubideak mantenduko zituen. Eta 2009an, Heilongjiango meategi txinatarrean sekulako eztanda izan zen eta 104 pertsona hil ziren. Aste honetan ere agenda kulturaz betea. Bihar asteartean, 2 aldiz erditu zinen Nitaz, ama liburuaren solasaldia, Alaine Agirre Garmendia liburuaren idazlearekin. Liburua irakurrita bertaratzea gomendatzen da eta aldez aurretik izena eman behar da. Antxoaingo antzokian 6:30. Baitere Gatibu taldeak EH Distopikala, bere azken diskoaren aurkezpena, kontzertua eskainiko du Laban. Atxaldeko 7:00 izanen da eta gonbidapenak jada lortu daitezke. Eta faxismoaren aurka borrokan liburuaren aurkezpena Samira Kalboren eskutik, atxaldeko 7:30 Karrikirin. Asteazkenean, udazkeneko antzerki aroaren barruan boga-boga kanpainiak behiasa ekartzen du. Iruñean 7:00 Nafarroko antzerki eskolan. Eta Laba sareko kalakak literatura solasaldietako gu 1936ko garaileok, arratsaldeko 7:00 Laban aurkeztuko den liburua. Eta Sorginkeriaren gurean, Juainas Paul Arzakaen liburuaren aurkezpena Karrikirin atxaldeko 7:30. Hortzegunean, nola aukeratu jostailu egokia? Gabonetan jostailu egokia aukeratzeko gomendioak izanen ditugu hitzaldi batean Laban atxaldeko 7:30. Laban atxaldeko 8:30. Eta Flobin aitaren maletarekin ikuskizuna Xavier Flamarikeren eskutik Atarrabiako kulturretxean 6:00. Hortzegunarekin akitzeko Asisko Urmenetaren Amaiur Libera State eleberri grafikoaren aurkezpena atxaldeko 7:30 Biltokin txantrean. Hortziralean Horma musika elektronikoari buruzko jardunaldien bigarren egunean Iruñeko auditoriumera iritsiko da Kora Noboaren Twitch musikaren esparruan nola erabili izeneko tailerrarekin, baluarten 7:00. Eta kantuen kontuak Joseba Sarrionaindiaren eta Ines Osinagaren musika eta poesia emanaldia Binkulo etxean atxaldeko 8:00. Eta 8:00 baitere, Gazteluko Enparantzan, indarkeria matxistaren aurka justizia feminista lelopean manifestazioa abiatuko da indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko egunean. Eta larunbatean, kantaldia Xendarineko aizpaketa behi bideko Andere Xurien eskutik. Kondestable Jauregiko patioan doako sarrerarekin goizeko 12:00.
Baita ere, horma zikloaren amaierako jardunaldi hasiera emateko Nafarroako elektronika eta industria kulturalari buruzko mahai ingurua egingo da, Bortzetan Baluarten. Arte laborategiak familia artean tailerra Alexander Kalderren eskutik, Zibibox Jus Larrotxan Ameketan. Eta Alaia Galtzagorria ipuin kontalaria mituen bidaiarekin egonen da Zibibox San Jorgeen 6:30. Eta igandean Pirritx Porrotx eta Mari Mototxen urtemuga dela eta paiazoak ospakizunetan izanen ditugu 4:00. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen argazkian Joseba Ezkurdia Arbizuarra Lauterdiko txapeldunaren txapelarekin. Izenburuan urrezko txapela Ezkurdiarentzat, altunaren porrota 22-21, amaiera gogor eta ikusgarri batean. Bertze lerroburu batean, Nafarroak 9 hilketa argitu gabeak azken 30 urteetan. 6 krimen arruntei dagozkie, 2 etaren atentatu bati eta azkena ihes egindako arrapeketa bati. Aitorpenek eta lekukotasun berriek bakarrik lagunduko lukete argitzen. 3 kasu preskribatu dira, 20 urte igaro baitira aurrerapen judizialik gabe. Berri gehiagotan, Sarasateko bizilagunek gehiegizko zarata salatzen dute. Eta azkenik, aske geratzen dira Zabalguneko liskarren atxilotutako 8. Diario de Navarran, Egiptoko gailurrak ez du aurrera egiten borroka klimatikoan. Funts batek klima aldaketa gehien pairatzen duten herrialdei lagunduko die. Argazki handi batean Joseba Ezkurdia txapelarekin eta izenburuan final eta txapeldun handi bat. Ezkurdiak bere 3. lauterdia irabazi du altunari 22-21 irabazita historiako finalik piloteatuenean. Lerro buru gehiagotan galdutako 2 mendizaleren hitzak gau oso gogorra izan da, janaririk, edaririk eta ezer ikusi gabe. Nafarroak laguntzak atzeratzen dizkie beren alokairuak merketzen dituzten baserritarrei. Eta munduko txapelketa Ekuadorrek Katarren aurka lortutako garaipenarekin hasten da. Gara egunkarian klima aldaketaren aurrean kalteberak diren herrialdentzako funtsa onartu da lerroburu nagusian. Zatiketa argiak zituen luzapen baten ondoren COP27 argi berdea eman zion konpentsazio funtsari, baina ez zuen aurrera egin emisioak geldiarazteko helburuan. Argazkian Ezkurdia eta izenburuan, Ezkurdia Kaiolako txapeldun amaiera kolosal batean 22-21 irabazita. Bertze berri batean, zigor gabetasunaren itzalak markatu du Broward eta Muguruzaren aldeko ekitaldia. Eta Euskal Herria irratian, udalaren hizkuntza eskubideen urraketak bilduko ditu Iruñeko euskalgintzak. Udalak nirekin euskaraz, kanpaina aurkeztu dute Iruñeko euskalgintza osatzen dugun kolektiboek. AEK, AET, ELA, aurreskoletako gurasoak, IKA, LAB, sortzen, Steilas, Zaldiko Maldiko eta hizkuntza eskubideen behatokiak. Bertze berri batean, Ezkurdiak jantzi du Lauterdiko txapela. Eta azkenik, biek merezi izan zuten irabaztea. Urte honen hasieratik hemen magazinean izan ditugu labeko kideak eta haiek erraten ziguten urte hasiera horretatik nola betetzen ari diren urtero heriotza tasa horiek, nola normalizatu ditugun eta hor erraten ziguten urtean isa heriotza egoteko aukera zeudela hemen Nafarroan eta harrigarria da pentsatzea nola joaten diren heriotza horiek pixkanaka gauzatzen. Ganden aste azkenean, okerrezpanago, 16an, desgraziaz izan genuen bertze alako langile baten heriotza, kasu honetan Donestebeko inguruetan, eta gaur morbotik haratago noski eta doluminak emanez familia guztiari saiatuko gara aztertzen nola horren atzean badiren arazo batzuk, badiren kausa batzuk, izan ere ELA eta LAB eta gainerako sindikatuek salatu dute prekarietatea dela kasu honetan erailtzailea, eta ez direla nolabait zerutik eroritako istripuak, baizik eta badirela hemen arrazoiak, gibeleko arrazoiak, ezta? Guzti horretaz solasteko, Inko Iriarte San Bizente, labeko lan osasun idazkaritzarako kidearekin gaude, eta berak azalduko dugu pixkat guzti hau. Hobeki, Inko, atxaldeon.
Atxaldean. Bueno, mil esker unat etortzeagatik, 19. eriotza Nafarroan, ez da inko? Hori da, urtero ikusten ari heriotza tasa, lan istripuetako tasa bezala igotzen ari dela. Eta Nafarroa baditu bere berezitasunak ere akzidentabilidadean eta horrematen diran kausa ezberdinetan, baina zerbait azpimarratu behar balin badegu gaurkoan, behintzat, berriro ere da, istripu guzti hauen atzean arrazoiak daudela, kausa ezberdina daudela eta guzti hauek diela sahiesgarriak edo ekidingarriak. Hori barneratzen hasi behar dugu behingoz. Horai sartuko gara, zehazki ikusten ez, kasu zehatz honetatik haratago ez, zergatik gertatzen den halako istripuak eta heriotzak beti hori ditarazi dezagun, gainera heriotzak bai zebergaren punta direla, punta ikusgarren ez, baina istripuak ere egunero gertatzen direnak. Hala ere, kasu honetan Donezteben zehazki zenolako istripua izan zen, Inko? Ohiko izaten den bezala, badakigu gaina eraikuntzan arriskuak altuagoak diela. Hain da horrela, legeak eta araudiak berak ere aurreikusten duela hori eta badagola berezitasunen bat araudian, nolabait zorrotzagoak izan daitezen neurri prebentiboak eta araudi guzti horren implementazioa bera ere, ezta? Istripu honen aurrean ikusi duguna da, eman dela makina batekin harrapaketa bat eta harrapaketa horiek saihesteko badaude protokolo ezberdinak eta badago araudia oso zehatza da eta argitzen du nola izan behar duten prozedura horiek, ez? Ez hori bakarrik, eraikuntza munduan arauak ere eskatzen du egotea hainbat lan osasuneko figura edo irudi, ez? Koordinatzailea bera da nolabait gremio ezberdinen arteko koordinaketa bat egin behar duna lan osasuneko arau eta neurri prebentiboiek behar bezala betetzeko, eta gero, nolabait, tajo bakoitzean, lan eremu bakoitzean, egon beharra dauke errekurso prebentibo izeneko figura bat. Hau da, nolabait ulertzeko enkargatua bezala, baina soilik lan osasunari dagokionez. Nolabait, pertsona bat formatua ezia dagona eta dakiena protokolo horiek betearazteko. Hau da, norbait zanjara hurbiltzen ari balin bada eta intibatu gabe balin bada zanjari, ezin dio utzi, eragotzi behar dio, agindu behar dio enkargatuari zanja intibatzeko eta gero prozedura nola eraman. Kasu honetan, antzerako egoera bat emango litzake, nun rekurso horrek egon behar luke fiskalizatzen eta langileari eragozten makina hortara hurbiltzen eta makina hori mugimenduan dagoen bitartean, inork inguruan ibili ezin duela ikuskaritzen eta guzti hori logikak eskatzen duen moduan betetzen. Kasu honetan, eta pentsatut hortik joaten direla egintu zen irakurketak, aipatzen duzue, prekarietatea dela hemen hiltzailea, ez? Eta ulertzen dut horrekin erran nahi dela, ez dela istripu bat, ez? Hasiera batean pentsatzen aldugun bezala, normala da, ez? Obra, arriskuzko lanak dira eta istripua gertatzen dira, ez? Nola lotzen duzue, kasu honetan, hemen gertatu dena, adibidez, prekarietatearen kontu honekin? Oso erraza da. Oso argi daukagu langilegoak badakiela bere lanean arriskuak zeintzuk diren. Ez dago teknikari finagorik langilea bera baino, hau da, guk oso ondo dakigu gure lanean ze arrisku dauzkagun. Arazoa da, gure burua babesteko gaitasuna ez dugunean, hau da, gure egoera prekarioa denean, hipoteka badaukagunean, umeak eta zailtasun ekonomiko nabarmenak gero eta areago egoera dagoen bezala dauzkagunak, norbaitek aintzat hartu behar izatea arrisku horiek. Hori da prekarietateen azken muturra, ez? Hori da prekarietateen gordintasuna. Eta hau da hemen gertatzena, langile horrek oso ongi zakien arrisku bat bazela hor, baina arrisku hori aintzat hartu behar izaten dute eta izaten dugu bestela kaleratuak izan gaitezkelako. Prekarietatea beraz, patronalaren tresna bat da. Tresna bat da, prozesuak merketzeko eta langile klasea zapaldia izateko. Kasu honetan, koordinatzaileren figura hori ez zegoen? Guk ez dauzkagu datu zehatzak eta noski administrazio publikoak ez dizkigu errestuko ez Noploiek, ez Nafarroako Lan Osasun Institutuak, ez da noski foruzaingoak ere ez dizkigu datu horiek pasako. Izaten ditugun datuak gure afiliazioa, gure jendeak inguruan trasladatutakoak izaten dira. Eta kasu honetan oso nolabait, oso nabarra da guzti horren gainean daukagun informazioa.
baina biztan da errekurso preventiboaren figura hortzeola, bestela etziola inolaz ere utziko langileari mugimenduan dago makina batara hurbiltzen, ezta. Eta gaina ohikoa da, naiz eta arauak esan errekurso preventiboaren figurak erabate hon barra daukela obran ikuskatzen eta bere funtzioa gaina hori izan behar duela, ezin duela egon beste gauza batzuk egiten eta tarteka kontrolatzen, ez bere funtzioaren lehentasuna behintzat kontrol hori bermatzea da, ez. Ohikoa da figura horiek ez egotea edo soilik izendatuta egotea eta lanean diharduen beste edozein langileek formakuntza txiki bat jaso eta izendapena jaso, baina gero funtsean ez martxan jartzea bere funtzio horiek, ez errekurso preventiboaren funtzioak. Oso ohikoa da eraikuntzan hori ikustea, tamalez. Zerbait erranduzu, honen aritik alere merezidu oraindik gehiago pixka sakontzea, zeren pentsatuta enpresa kasu honetan errango duela, aizu, zoritxarrez, langileak badu ere bere erantzukizuna, egon beharretzen tokian egon zen eta orduan istripua gertatzen dira, baina langileak ere kasu honetan akats egin zuen. Posible da enpresak halako zerbait erratea. Enpresak eta patronalak esango du edozer gauza bere burua zuritzeko, ez? Baina zorionez, Europa mailan orain dela mende laurden martxan dagoen araudi horrek baditu puntu garantista batzuk langileokiko, ez? Eta funtsean esaten duena da, oso modu laburrean esan da, enpresariak daukala ardura. Eta enpresariari egozten zaiola ardura guztia langilegoaren lan osasuna bermatzeko. Hoi da oinarrizko printzipioa lan osasuneko araudian. Kontua da ez dela betetzen. Ez da betetzen eta gainea administrazio publikoak ez ditu bitartekoa jartzen araudi hori betearazteko. Termino orokorretan legea bada nahiko garantista orokorrean esan nahi dute, ez gea legalistak inundik inoa zentzu hortan, baina legeak jasotzen ditu langilea babesteko artikulu interesgarri batzuk. Kontua da ez direla betetzen. Eta enpresak esan dezake nahi duena, baina enpresak du ardura, bere lan prozedurak behar bezala antolatzeko, produkziorako egiten duen bezala, nolabait oparoa izan dadin produkzioa eta bere diru sarrera nolabait esateko, hein berdinean egin behar du lan osasunari dagokionez. Bere ardura da, prozedura guztiak behar bezala eginda egotea, funtsean langileek ez minik hartzeko lanean eta ez gaixotzeko ere lanean, ezta? Hemen dago nik uste dut tentsio puntu nagusia ez, nolabait ere jendartean dauden eztabaiden artean, eta da batzuk errango dute, lan hauek arriskutsuak dira, eta beraz gertatuko dira istripuak, eta gertatuko dira heriotzak, eta bertzaldetik badago bertze postura bat, eta galdetu nahi dizut. 19 heriotza hauek, ekiditen altziren heriotzak dira? Zalantzari gabe. Heriotzak ematen dira prebentzio neurriak betetze ez dielako. Guk istripu horiek analizatzen ditugunean, ikertzen ditugunean, ikusten duguna da, eure jasotzen dituzten arrisku ebaluaketa horietan, enpresa guztiek, lanpostu guztietan, izan behar dute arrisku ebaluaketa bat. Txosten bat, non identifikatzen dien arrisku ezberdinak, nolabait nota bat ematen zaien jakiteko arrisku altuak diren, edo arinak edo nolakoak, eta gero horri lotzen zaion neurri preventibo bat, hau da gomendio bat edo hainbat arriskurik kontrolatzeko, gutxitzeko eta aldala ezabatzeko. Ikuste ditugun istripu horietan identifikatuta zeuden arriskuak. Arazoa da, neurri preventiboak ez direla martxan jartzen. Ez dire martxan jartzen, patronalak oso erresa daukelako legea eta araudia ez betetzea. Zergatik? Nafarroan adibidez, lan ikuskaritza, hau da, patronalak kontrolatu behar luken organoa, patronalen polizia nolabait ulertzeko 12 kide daude, dozena bat kide daude guzti hori kontrolatzen. Ezin da ulertu inundik inoa nola horren kide gutxik egin dezaketen guzti honen jarraipena, ezta? Eta beti salatzen dugu eta gaur ere, horren atzean erabaki politikoa dago. Hau da, zuk lan ikuskaritza antzu txipi bat egiten badezu, da funtsean ez dezulako nahi patronala kontrolatu. Eta patronalari utzi nahi diozulako, oain bezala jarraitzen, nahi duen egiten, eta lan osasuneko araudia ez betetzen, ezta? Eta hor, Txibite Anderearen erantzunkizun nabarmena dago. 12 pertsona daude egiten lan ikuskaritzak Nafarroan. Gutxi gora bera, baditugu taula batzuk, eta kalkulatzen dugunen arabera lan osasuneko kontuetara prebentzioa esaten zaion horri, dozena bat lagun egon daitezke. Gero badaude beste batzuk, kontrolatzen dituztenak, kontratuak betetzen diren, eta beste abar luze bat,
baina lan osasunari dagokionez, hau da, heriotzak sortzen dituen, gaixotasun profesionalak sortzen dituen faktore guzti hauei dagokionez, dozena bat kide daude momentu honetan hori kontrolatzen. Hauek ez daukaten oski gaitasunik inongo jarraipenik egiteko. Justu heriotzak ematen direnean, haren usteko txostenak eta hortako ekimenak egiten dituzten, baina ez daukate gaitasunik prebentzioz bisitak egiten joateko kontrolatuz, makinak behar bezala dauden, lan osasuneko protokoloak betetzen dian, ez dago funtsean, praktikan, ez dago inongo kontrolik. Libre da patronala nahi duena egiten jarraitzeko. Gainera, ez dakit ados egongo zaren erekin, ere pentsa dezakegu, ja ikuspuntu humano batetik haratago ere, inkluso ikuspuntu ekonomiko batetik, bietatik, zentzu gehiago izaten aldu ez, lan ikuskaritza gehiago jartzea, eta gutxi beharko dituzu akaso, ez dakit, orduan, polizia gutxiago edo bertzetik, kendu, erran nahi dut, beti prebentzioa da modu honena, azkenean, beti zailagoa da, seguraski, istripu bat konpontzeko behar dituzun foruzainak bidaltzea, medikoak eta bar, ezenez, haizu, jarri bertze, ikuskaritzako jende gehiago, arazoa prebenitzeko, hori ere ikuspuntu batez ere humano batetik, baina ere baliabideen ikuspuntutik, seguraski, logikoago izaten alda. Behin da berriz esaten gatoz, herri honetan polizia soberan daukago jakina da, eta falta da inspekzioa patronala kontrolatzeko, ez da. Eta guzti honen aurren, behin eta berriz gaina, gehiengo sindikaletik aldarrikatzen gatozen neurri bada, inspekzio gehiago behar dela, benetan egikaritzeko eta betetzeko mende laurden martxan damakin araudi hori, ez da. Kontua da, eta errepikatzen dut, hau estrategia bada, sistema bera montatuta dago, sistema bera dago eraikita ez betetzeko. Hau da, Europa mailan badago araudi bat, esan bezala, mende laurden martxan da makina, baina gero Europako estatu bakoitzak erabakitzen du nola implementatzen duen araudi hori bere marko legislatibora, ez da. Beraz, prebentzioko lege horrek badu hau garatzen duen reglamento moduko bat, eta hor hasten da dena deusezten, ez. Reglamentoak nolabait enpresei eskaintzen diena da kanpo prebentzio zerbitzu pribatu batzuk kontratatzea behaien prozesuetan, lan prozesuetan, arrisku ebalaketa horiek egiteko eta bar. Zuk norbait kontratatzen duzunean, enpresa pribatu bat kontratatzen duzunean, erabakitzen duzu zein interesa ez zaizun funtsean zuri txosten zintzoena egiteko. Zintzoena diot termino txarretan, hau da, gauza gehien ezkutatzen dituena egiteko edo fundamentu tekniko gutxien daukena kontratatzen duzu, ez. Eta honek ekartzen du, guk ere ikusten dugu, ez. Arrisku ebalaketak, lanpostuetako arrisku ebalaketak horiek nola egin da dauden, ez. Ze printzipio tekniko eskaxekin eta hor askotan ez di identifikatzen gero egunerokotasunean gure delegatu, gure afiliatuekin ikuste diteun arrisku asko, ez. Bai ikuspegi makinaria eta olako arrisku mekanikoetatik, baita kimikoetatik, baita psikosozialetatik eta hainbat arrisku ezberdinetatik ikusita, txosten guztiek egoten da oso modu eskaxean eta sistema horrek berak nolabait eskaintzen dio patronalari funtsan arriskuak egoten jarraitzea eta ez seriotasunez erantzutea, baizik eta txosten bat garatzen dute eta badirudi txostena hori bera dela betetzea. Ez. Lan osasunarekin betetzea da, gero neurriek implementatzea eta prozesuetan abian jartzea. Hori erraten zigun, hemen izan dugun ezbaitelako edo labeko kideren batek, gero ere gertatzen dela, eta xehetasun detailioetan ikusten da egiazki borondatea, ere enpresa batzuk erraten dute, aizu langile, hemen duzut hori txostena, hemen duzu ez, lanerako arriskuen eta txostena, eta zuk nahi baduzu etxean ikusi ez, eta nizar dakit ez, egun horri aldeko tomo infumable horietako bat ez, eta hartzen duzu, hori ez alda eskuak nolabitere garbitzea, ez? Zuk usten duzu egiazki borondate bat baldin badago, segurazki egiten alko duzu kursillo bat, eta erran, ez? Aizu, hau, erreal batzuetan nahi denerako gauzak arromodu errexian eta komunikatiboki ongi lantzen ditugu. Funtsean iteute nolabait olako kitamultas bat, ez? Txosten bat garatu, eta gero, gaina arazo egarri badago, leheno aipatu dugun ikuskari hauek eurak ere daukaten perfila ez, eta perfil tekniko bat zeina joango den enpresa batera eta ezagutuko duen makina bat jakiteko ongi dagoen ala ez, arriskutsa den perfil jurista dute eta erosoago ibiltzen dira txosten horien balorazioa egiten.
behin txosten horiek modu egokian eginda ez balin badaude, oinarria bera gaizki dago, ez? Eta funtsean ikusten duguna da, behaien lana oztopatua dela estruktura horrengatik beragatik. Hemen eskatzen duguna da, inspektorek perfil tekniko bat izatea, enpresetara bisitak egitea, ikustea prozesua nola dauden, eta eurak erabakitzea prozesua nola dagoen eta nola izan baluken, eta sanzionatu enpresari betetze ez duenean, eta betearazi. 27 urteko atzerapenarekin gatoz gai hontan, eta ikusi besteik ez dago zeintzuk diren emaitzak. Eta gehiago esan nahi nuke, Nafarroa estatuko liderra da lan heriotzetan eta akzidentabilitatean, orduan zerbait pentsatu beharko dute gobernuko kideek ere. Euskal Herrian, laben datuen arabera, uste dut 77 heriotza, Nafarroan 19, halako zerbait. Hau beti ere gainera azpimarratu behar da, dela, ez? Orokorrean lan egoerako istripuen punta nolabait ere, ez? Heriotzeena, kasu larriena, muturrekoena, baina egunero gertatzen dela bertzelako istripuak. Edozein kasutan, heriotzi dagokienez, inkor nolakoak izaten dire heriotz horiek, ze modutakoak batez ere? Bai, bueno, esan behar da, eta oso garrantzitsua da, guk eskuartean darabilzkigun datu horiek gehorrekeko itzitakoak dira, hau da, gure afiliazioak, gure kidegoak, sare zabal horrek trasladatzen dizkigun istripuen datuak ditugu, eta gure kontabilitatean horiek plazaratzen ditugu, hau da, bai EAeko gobernuak, bai Nafarroakoak normalean datu horien erdia soilik aintzat hartzen dute, eta guk daukagun irakurketa zabalagoa da. Beraz, beti esan dugu gutxienez, dakigunaren arabera, kasuan orain 2022 hontan dagoeneko 78 langile hil direla Euskal Herrian eta 19 Nafarroan. Hortik haratago, eta hau ere oso garrantzitsua da, gobernuek eskaintzen dizkiguten datu ofizial horiek mutuek ekoizten dituzten. Mutuak daukate sistema Delta sistema izeneko aplikazio informatiko bat eta trasladatzen dizkiote gobernuari datu horiek. Baina mutuak patronala bera dira, hau da, mutuak enpresari asoziazioak dira, zeintzuk langilegoaren lan osasuneko parte profesionala teorian soilik eraman behar luketen, batzutan kontingentzia komunak ere, baina hori kudeatzen duten. Hau da, sistema bera pentsatzazuen nola da montatuta, mutuek asoziazio enpresarialak erabakitzen dutela enpresariak berak sortutako, lan prozesuetan sortutako arriskuak kalifikatzeko ia lanak sortutakoak diran edo ez, edo kontingentzia komunak diren. Eta horietako asko ez dituzte aintzat hartzen, naiz eta jakin lanak sortutako istripu eri edo gaixotasunak diela, eta deribatzen dituzte gizarte segurantzara, kasu honetan, Nafarroko sistema publikora kontingentzia komun bezala. Beraz, eurek daukate gaitasuna erabakitzeko muzin egin, bizkarreman errealitate horri eta behaiek kotizatu beharrean langileari dagozkion kotizazio horiek deribatzen dute gizarte segurantzara. Beraz, sistema ikusi nola dago montatuta. Eta hortik ere, eta lotzen dut galderaren planteamendu horrekin, 78 hildako, baina ematen dizkiguten akzidentalen inguruko datuak mutuak ekoitzi egia. Beraz, asko, eta gaixotasun profesionalenak ere, asko deribatzen dituzte kontingentzia komunetara. Beraz, datu horien fidagarritasunik ez dugu eskaintzen, ez dugu aintzat hartzen inondik inua. Guk soilik nolabaiteko sinesgarritasuna ematen dugu gure kontabilitate horri, badakigulako nondik datorren eta analisi zehatz bat daramakigulako horren inguruan, baina gaixotasun profesionalean eta istripuen akzidentalitatearen datu ofizialei ezin zaie jaramon egin patronalak ematen dituelako. Eta manipulatzen dituelako. Hau oso larria da, baina hola da. Nik hau ingo da zerbait inoiz ez dudala gehiegi ulertu edo harritu didan, azaren da langile baten eta enpresa buruaren patronaren artean gatazka bat dagoenean epailea enpresak jarriko balu bezala, halako zerbait, ez? Kasu honetan, nola justifikatzen da, pentsatu duztaki, diskurtsoetan eta zeren zuek sindikalgintzatik pentsatu eta auditzetan seinalatu duzuela arazo hori, ze justifikazio ematen zaio? Bai, bueno, hau da betidanik existituan zerbait eta hola darrai, gainera gehiago esango dizut, hobera joan beharren okerrera da, ze mutuek orain arte kontingentzia profesionalak kudeatzeko gaitasuna soilik zuten, eta PPren estatuko gobernuak 2010garren hamarkada horretan ez goatzen ze urtetan izan zen zehazki, baina ja eskaini zizkien ere mutuei kontingentzia komunak
kudeatzeko aukera hori. Eta orain beste pauso bat eman da, eta adibidez EAen Eusko Jaurlaritzak eskaini dio mutualia. PNV-ren bueltako mutua bati langilegoaren datu klinikoak, Osakidetzak diru publikoarekin ekoitzitako langilegoaren historia kliniko guzti hori nolabait pasatzeko aukera. Orduan, hontan, oraindik okerreagoaz. Guk LAB sindikatutikan irmoki salatzen dugu egoera hori. Eta gainera, dei egiten diogu Eusko Langilegoari eta enpresa komite eta delegatuei jakin dezaten ere badagoela aukera bat mutualista izateari utzi eta gizarte segurantzarekin zuzenean mutualista izatera pasa zaitezkeela. Eta aukera hori baliatzea. Borroka sindikalaren bitartez, enpresarioari bultzatzea nolabait edozein mutuako mutualista izan beharrean, zuzenean osasunbidea edo Osakidetza kasu honetan bertako mutualista izatea. Modu hortan aukera bat bai badagola kontingentzia profesionalak eta arruntak noski gizarte segurantzarekin kudeatzeko. Ikusi dugu inko nola, badiren kausa ezberdinak eriotza guzti hauen atzean, prekarietate alde batetik, daude bertze arazo teknikoiek gobernuaren partetik, ez dagoelako borondate bat, mutuen arazo hau ez nola biteko justo trama edo entramatu guzti hau ez, eta horrek nola egiten duen guzti horretan, eta gero kausa guztietan, kontu guztietan bezala, horren gainean ere sortzen da nola bitere kultura bat, eta kasu honetan iduritzen zaitela istripu eta heriotza hauek ere normalizatu ditugula, ez? Eta akaso horren adierazle, ez dakit, ez? Handienetako bat da, justo heriotza honetan gertatu zena, ezta? Eta da, heriotza gertatuta ere, enpresak erabaki zuela, kasu honetan, errepideko obrekin aurrera segitzea, ez? Eta nolabait ere, sensazionalismotik haratago, ez? Errateaz, aizu, hau egin zenuten, eta hor zegoen gorpua, eta bar, iduritzen zaitena da, hor atzean ikusten dela hausen erraten genuen, ez? Normalizazio bat, istripu bat gertatu da, baina obrekin aurrera. Hori ohikoa da gertatzea enpresetan? Ohikoa dena da, erantzun langilegoaren aldetik erantzuna egotea, eta halaxe izan zen, horretan bertan ere hurrengo egunean langilegoak erabakizun gelditzea eta protesta egitea, ez? Baina patronaren aldetik ohikoa da nolabait normaltasun baten barruan sartu nahi izatea, eta dena bere alde dauke patronalak, izan ere esan dugun bezala, eta datuekin erakutsi dugun bezala, sistema bera montatuta dago, eraikia dago patronala inorek ez kontrolatzeko. Eta beraintzako oso erosoa da termino egiten lan egitea. Gure helburua eta gure funtzioa da gizarteak jakitea, sistema nola dago, makets diseinatuta dago nahita, eta jendeak, herritarrak sensibilizatzea eta ulertzea istripu guzti hauek sahiesgarriak direla, ekidingarriak direla, eta arriskuiek identifikatuta daudela, eta neurri ezberdinak proposatuta guzti hau kontrolatzeko. Hau ez da berria, hemen damakigu hamarkadak daramazkigu hontan lanen, eta seriotasunez egiten den herrialdeetan, emaitzak beste batzuk dira oso ezberdinak noski. Eta istripu honi gainera lotu nahi nioke gauza bat oso garrantzitsua dela, promozioa publikoa zen, hau da. Honen ardura, Nafarroako gobernuaren ardura da. Bere promozio publikoko aktibitatea bada. Eta kontua da, promotoreak ere ardura berezi bat izan behar duela lan osasuaren egikaritze horrekin, betetze horrekin, ez da. Eta kasu honetan ez dugu inungo adierazpenik ere ikusi, ez. Olako istripu traumatiko gogor baten, ez. Nun neurriak horren argiak dien, eta nun protokoloak horren logikoak eta ezagunak dien, ez da. Eta honen aurrean, berriro ere, eskatu nahi genioke Txipiteren gobernuari, arditzala beharrezko neurriak, bai patronalari kontrolean, eta bai neurri guztien implementazioan, eta bai nolabait noproien perfil hori ere eraberritu dezan, gaitasuna izan dezan patronalari betearazteko, ez da. Eta badaude formula ezberdinak, eta guzti honen atzean borondate politikoa besterik ez dago. Nafarroak fiskalidadea dauka eskumen bezala. Eta hori erabili dezake enpresei betearazteko, eta betetze ez duten enpresei fiskalitate tablak aldatzeko, eta zorrozteko, eta okerrago jartzeko. Aukera dauka ere kontratazio publikoko pliegoak fintzeko eta lan osasunaren norabidean ipintzeko, haude esperientziak. 2011-2015 legegintzaldian Gipuzkoako Aldundian bildu zegoenean, kontratazio publikoko pliego batzuk garatu zituen,
lan osasuneko baldintzak berme bezala jartzen zitunak, eta lan hitzarmen propioaren betetzea. Kasua da, garai hortan jakintzela, kanpoko langileak ekartzen zituztela barrakoietan bizitzea promozio publikoko obrak egiteko, Donostiako variantea adibidez. Eta hori ezagutu zenean, gobernu aldaketarekin planteatu zena zen, kontratazioko pliegoak eurak betearazi behar zuetela lan osasuneko neurri guztiak eta bertako hitzarmenak. Noski, lan osasuneko baldintza guztiak betetzez bazian izugarrizko santzio ekonomikoak zeuden lotuta kontraktualki pliegoetan. Beraz, lege edo arauetikan haratago zihoan neurri bat zen, eta implementazio horrek izugarrizko emaitzak izan zituen. Enpresak ulertu zutelako betetzez bazuten oso garestiatako zitzaiela, ezta? Eta beraz, hor bai jartzen zituztela beharrezko neurriak, rekurso preventiboak eta neurri preventibo guztiek integratzeko baliabide guztik. Eta horrek beste emaitza batzuk ekartzen ditu. Beraz, guzti honen atzean erabaki politiko baten beharra dago, eta ikusten dugu momentuz tamalez hemen ez dela hartuko. Ikusten duzu, adibide praktikoa tinkok jartzen ziguna, nola egiazki borondatea dagoenean eta neurriak xietasunez hartzen direnen, egiazki, halako istripuak eta heriotzak saihesten diren. Labek, elak eta gainerako sindikatuek adierazi duten bezala, 19. heriotza Nafarroan, ekidin ziteken 19. heriotza sindikatuen nolabait ere irakurketen arabera, eta inkok erraten zigun moduan, zenbat kontu ezberdin txertatzen diren eta txirik ordatzen diren hemen atzean prekarietateak nola estutzen dituen langileak eta estresa eta arriskatzera azkenean, baita ere gobernuaren borondatea edo borondate falta, arazo teknikoak, mutuena eta pertze mila eta bat gauza, eta azkenean guzi honen nolabait ere aterkia bera dena, heriotza eta istripu hauen normalizazioa, injustu labek ekiditen saiatzen duena, nolabait ere guzi hau azalera ateratzen, inko, zuek errandu zuen bezala, prekarietate hiltzailea da, eta lan istripu gehiago ez gertatzea, inko gaurkoan hemen utziko dugu, espero dugu berriro ez topatzea behintzat aurten hemen. Mila esker zuen arretagatik, eta beste bat nahi zuen arte. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur astelena euria barra eginen du eta haizea indartsu ibiliko da kostaldean. Goizeko lehen orduetan hego-mendebaldeko haizea harro ibiliko da eta han hemenka soilik bustiko du. Eguerdi aldera ordea, fronte hotz aktibo bat iritsiko da, haizeak ipar-mendebaldera egingo du eta are gehiago indartuko da eta euritera joko du. Zaparrada mardulak botako ditu eta denera iritsiko da. Kantauri isurialdean litro dezente pilatuko da, batez ere ipar-ekialdean. Atxalde gauean trumoi ekaitzak izan daitezke, ipar partean txingorra bota dezake eta gauean elurkotan 1000 metro inguru bizkor jaitsi daiteke. Goizean goiz, hego haizea ibiliko denez, giroa epela da, baina arratsaldean ipar-mendebaldeko haizearekin giroa hotzagoa izango da eta gauean temperatura asko jaitsiko da. Atxaldean, kostaldean ipar-mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da, bolada arras gogorrekin. Eta bihar, asteartean, astelenean baino giro hotzagoa, baina euri gutxiago. Goizean, euria kostaldera eta inguruko bailaretara mugatuko da, eta baliteke bertan goizaldean oraindik lekuren batean trumoi ekaitzak jotzea. Hala baina, atxaldean litekena da fronte berri bat iristea eta euria bertze leku batzuetara ere zabaltzea. Goizean haizea hego-mendebaldetik finkatuz joango da. Temperatura maksimoak 9-14 gradu artekoak izanen dira. Goizaldean elurkotan 1000 metroren bueltan kokatuko da, baina egunean zehar igotzen joango da. Atxaldean 1500 metrotik gora kokatu arte. Eta gaurko bigarren elkarrizketa honetan bizipoza ekarri dugu platora, izan ere bizipoza delako elkartea edo elkarteen multzoa ezagutuko dugu gaurkoan, eta baita ere elkarte horretako kide den bertze elkarte bat San Filipo gaixotasunaz diharduena, eta horretarako bizipozako koordinatzailea den
Leire Elizegi Belokirekin gaude, atxaldeon. Kaixo, atxaldeon. Eta, orain gainera, Bizipozako langilea baino baita ere, San Filipo gaixotasunaz duen elkartearen kide ere, den Nerea Godoiokin gaude, atxaldeon. Arratsaldeon. Bueno, orden, hasiko duzu orain pentsatzen dut kanpaina hemendik gutxira, edo orain hasi duzu kanpaina urtero bezala, Bizipozaren inguruan, gainera, material andana bat dituzu hemen, ez dakit eskuetan sartzen, hau berriki ateratakoa, gainera munduak guztiontzat beharko luke, baina ez da, aste honetan ateratakoa, beraz hemen xaloan esklusiban, pam! Eta guzti honen aritik gainera, larun bat honetan, okerrezpanago badituzue jardunaldi batzuk, baina guzti horretan sartu baino lehen, Leire, konta ikuzu, Bizipoza elkartea edo elkarteen elkartea hau, zer da? Bueno, zuk oso ondo esan duzun bezala, Bizipoza elkartea elkarteen sare bat da. Gaur egun 36 elkarteko osatutakoa. Elkarte guzti hauek Euskal Herri osokoak dira. Eta, denek badituzte ezaugarri amankomunak eta denek badegu helburu amankomun bat. Aizkenean, elkarte guzti hauek denak izaera bereziko gaiak lantzen dituzten elkarteak dira, haur eta familiek osatutakoak. Eta esan bezala, helburu amankomun badaukagu, ez? Eta da, munduak guztiontzat beharko lukela, ez? Guztiontzako beharko luken herri inklusiboa eraikitzen ari gea elkarrekin, euskeratik eta euskeraz. Orduan esan bezala 36 elkarte, denak gaiak ere anitzak, batzuk nazioarteko gaiak lantzen dituztenak, beste batzuk gaixotasunen inguruan aritzen dianak, besteak sindromen inguruan, familia eredu desberdinen inguruan, baina esan bezala ezaugarri amankomunak eta helburu bateratu bat, ez? Eta, uste dugu eta ikusten dugu behintzat hori dela, ez, bide bat, guztiontzat beharko luken mundu hori elkarrekin, ez, osatuko degula, eraikiko degula euskeratikan eta euskaraz. Eta, horretan ari gea, urtean zehar ekimen desberdinak burutzen. Gaur egun, Leire, mundu hau ez da guztiontzat? Uste dugu, eta zuk oraintxe aurkeztu duzu, aste honetan aurkeztu dugun liburua, ez, mundua guztion, izenburuak berak esaten du, ez, dena. Mundua guztiontzat beharko luke, baina ez da. Eta, hori hemen liburu honetan horretan saiatu gea, ez. Bada 3 urte Peio Manterola Pabo izena duen andoandarra hasi zala bere masterbukaerako lan bat egiten, eta, hartu zuen gai bezala Bizipoza, ez. Eta berak esaten duen bezala, hasieran batek esan zion elkarteak sortzen dira beharrak gaudelako. Eta oraindik ere eskubide batzuk bete gabe daudelako, ez. Orduan, Peiok berak esaten du horixe hartu zula premisa nagusi eta abiapuntu nagusi, ez. Elkarteak daudela, oraindik ere beharrak daudelako eta eskubideak ere bete gabe daudelako. Orduan, Peiok egin zuen lanketa oso handi bat, azterketa teoriko bat, elkarte guzti hauen beharrak zeinean jasotzen dituena, eta horrekin osatu zuen bere bukaerako master lana, non, zuk esan dezun galderari lotuta, ez ikusten dan, guztiontzako izan beharko lukela munduak, baina oraindik ere ez dala, ez? Zuk ere Nerea pentsatu ikusten zenuela ez dela guztientzat mundu hau. Zu nola iritsi zinen Bizipoza elkarte edo elkarteen sare honetara? Egia esan San Filipo elkartaren bidez heldu nintzen. Ni San Filipon, nahiko gaztitsu hasi nintzen voluntario lanetan eta Bizipoza ezagutu nuenean, pentsatu nuen Leirek esan duen bezala guk ere bat egiten genuela, ez, helburu bateratu horrekin. Eta Bizipozarekin harremanetan jarri nintzen, eta duela urte desente bertan gaude eta oso gustura. Zuretzat, adibidez, pertsonalen zer da Bizipoza? Ez dakit, nola bizitzen duzu elkarte hori familia moduko bat da? Bai, bada familia bat, bada lagun arte sendo bat, baina niretzat Bizipoza da bizitza eta mundua ulertzeko modu bat, ez? Azkenean denok dugu leku bat munduan eta hori aldarrikatzen dugu eta nik horretan sinesten dut erabat. Bizipoza da elkarteren izena eta pentsatzen dut filosofia bera ere bai, ez? Orden, pentsatzen dut, sortu zen dutela sare hau modu positibo horretan, ez? Hau da, ez da, oso gaizki gaude, ez dire mezu nolabait ere tristeak edo ezkorrak,
ez bakarrik kexatik, baizik eta ezakit, ez? Bertze zerbait ekarriz mundura. Zuentzat, zer da bizipoza? Kasu honetan hitza erran nahi dut, ez? Zertaz erabiltzen duzu hau, nolabait ere ardatz bezala? Bizipoza elkarte bateko lagun batek behin esan zuen eta alaxe inizten dugu eta oso ondo adierazizun nik uste, jarrera kontu bat daela ere bai, ez? Jarrera eraikitzaile bat eta izkenean eraikitzeko, ez? Elkarrekin gaude hori, ez karidadez edo ez gaude, ez? Elkarrekin beste altavoz bat beste indar bat egin dezakeguelako eta jarrera baikor, positibo eta batekin eta aurrera elkarrekin egiteko asmoz, ez? Eta horregatikan ere, esan bezala, Bizipozan 36 elkarte daude gaur egun, baina elkarte guzti horiekin batera ere, badaude gizarte eragileak ere, bazkide dianak proiektuan, hor 8 gizarte eragile daude gaur egun, Katxiporreta, Irrien Lagunak, Elkar, Ruezi, Ikastolen Elkartea, AEK, Algara Klaun Paiasoak, eta ikasi adibidez, gizarte eragile guzti horiek ere Bizipozako parte dira, elkarteekin batea, babesleak ere badaude Bizipozan eta norbanako voluntarioak ere. Orduan, Bizipoza hori da, ez? Jarrera bat, aurrera egiteko jarrera bat, eraikitzeko jarrera bat, baikorra eta elkarrekin. Eta beti, irribarrea onde batekin ere, ez egitekoa. Horrek erran nahi du, Leire, gero praktikan zuen lana ez dela inbertze zentratzen salatzean izerdakit, gobernu berdinek edo badituzten utsuneak eta lakoak, ez zate inbertze horretan aritzen? Begira, urteak damakizkiguia, aizkenean helburu jakin batzukin, ez? Eta, helburu horiek badia batetikan gai guzti hauek eta realidade hauek gizarteratzea eta sensibilizazio lan bat egitea. Horretan ari geha, zukeak utzi dituzun proiektu horiekin eta beste hainbat proiektuekin. Eta, bai da egia, liburu honekin, orain arte ere hitz egin dugun liburu honekin, Amagoia Mujikateleriak idatzi du lehen esan bezala abiapuntu Peiok egindako lan hori hartuta. Eta hemen bai jasotzen dira eta Peiok eta Amagoiak egindako lan honetan, bai jasotzen dira pixkatzuk esaten dezuna, ez? Galdera bat dago liburu honen atzean, ez? Mundua guztiontzat beharko luke bai edo ez Amagoiak esaten duen bezala. Eta bai ezko balin bada eta gukala uste dugu zer falta zaio, ez? Guztiona izateko. Zein eskubide, zein behar daude oraindik ere betetzeke. Eta, pixkat liburua horretaz ari da. Eta pixkat Peiok ere zentratzen zuen bere lana, lehen esan bezala horretan, ez? Zein dia oraindik ere bete gabe dauden eskubide horiek gaur egun. Eta orain artean aritu gea, eta horretan ere noski jarraituko dugula, ez? Gizarteratzen gai guzti hauek baloreak eta bar. Eta, baina, liburu hau eta lan bat ere izan daiteke mugarri bat, ez izan daiteke oinarri sendo bat ere, aurrera begira denok, ez, elkarrekin, ikusi zein dian egin bete gabe dauden behar horiek, eta nork beharko lituzken, ez, ikusi eta elkarrekin aurrera egin, eta hor noski, zer esana ere badute instituzioek, badugu gizarte eragileek, badugu babesleek, norbanakoek, denok elkarrekin, eta pixkat, hori da, aurrera begira ere egin daitekena eta egitea gustatuko litzaigukena. Leire, por cierto, liburu hau non eskuratzen aldugu? Liburu dendetan eta? Liburu hau batetikan eskuratu ahal izango da Durangoko azokan, Durangoko azokan estamna izango dugu, eta bertan 10 eurotan eskuratu ahal izango da, baina bestetikan ere Bizipoza abildua bizipoza.eus helbidean ere eskaerak egin daitezke. Eta gaur egun ere Bizipozako komunidade zabalari, hori, voluntarioei, babesleei, azkidei, elkartei, denei banatuko zaie. Eta era berean, oraindik ere denboraz gaude, larunbat honetan jardunaldi bat antolatu dugu, eta jardunaldi horretan ere parte hartzen duten guztiei liburua banatuko diegu era. Norbaiti zehazki gomendatuko zenion liburua edo ez da gizarteko sektore bat errango ziren aizue, uste dut zuek beharko zenuketela irakurri hau? Hombre, nik uste denok beharko genukela irakurri hau, ez? Aizkenean esaten dugunean guztiontzat izango dan mundua eraikitzen ari gehala hori da, ez? Guztiona, ez soilik batzuena, baina guztiona, baizik eta guztiona eta guztiontzat. Beraz, hor denok, ez? Daukagu nereak ere oso no esan duen bezala, denok daukagu asko emateko eta asko jasotzeko, denok daukagu bide horretan
asko elkarrekin egiteko gaitasuna, eta gure ustez hori da bidea, elkarrekin egitea beraz, denei. Egia esan, gizarte osoari gomendatuko genioke benetan. Hortxean, eta Durangoko azokan gainera eskuratzen ahalko den liburua, eta pentsatzut informatu, hainbertze gauzetaz, aipatzen genuen, zuen egin behar horietako bat, edo egiten duzuen kontuetako bat dela, gizarteratzea, gauza guzi hauek ezagutzera ematea, eta zerbait ongi egiten duzu, zeren nik gaur bere ezagutu dut, San Filipo gaitza edo gaixotasun berezi hau ezagutzen ez nuena, lehenagotik, beraz, badago Euskal Herrian pertsona bat gehiago bentsat ezagutzen duena. Nire azu, hain zuzen ere, elkarte honetako kide da, konta iguzu, gaixotasun honetaz zerbait gehiago ezagutzeko pixka bat obe. Ohikoena izaten da San Filipo ez ezagutzea, izan ere gaixotasun arraroen barruan sartzen da, eta San Filipo sindromea genetikoa eta degeneratiboa da, eta probabilitatea da jaiotzen diren 50.000 horretatik bakarra jaiotzea gaitz honekin. Orduan, aurrak entzima baten falta dute, gure aurrek, eta 2 urte dituzten arte ohiko garapena izaten dute, baina adin horretatik aurrera, Alzheimerraren antzeko sintomak pairatzen hasten dira. Hanzturak, muskuluetako gogortzea, hizkuntza galtzea, komunikazioa zailtzea, eta abar luze bat, ariketan erabezaroan eriotza eragiten duen arte, ez duelako sendabiderik gaur egun, eta elkarteak ere horretan lan egiten du, sendabide hori aurkitzeko edo bilatzeko. Gaur egun 3 haur ditugu, Euskal Herrian gaitza hau pairatzen dutenak, esan bezala arraroa da, eta horregatik ez da oso ezaguna. Eta egia esan bizipozan egoteak ematen digu, Leirek esan duen bezala, bozgorailu bat, ez? Bestela, 2 familia ditugu. Orduan, zer ginateke gu bakarrik munduaren aurrean. Bizipozan elkartzen gara beste hainbat elkarterekin, beste 35ekin hain zuzen, eta denok elkarrekin aldarrikatzen dugu guk badugula munduan leku bat, baina baita beste hainbat elkartek ere. Eta bizipoza guretzat sentsibilizazio eta gizarteratze horretan ezinbesteko altxor bat da. Hala ere, nire azken urte hauetan, ez dakit zertxo baitere behintzat, ez dakit aurrera penen bat egon den edo behintzat, jendarteratzeko kontuan unean, pixkat gehiago behintzat ezagutzen dugu, pentsatzen dut ez igual duela 20 urte, familia horiek, ez zutela jakingo ere, zer demonio gertatzen zen, ez da? Ez noski duela 20 urte edo gehiago, nik uste definituko zela dena desgaitasun bat bezala, eta gure semeak edo gure alabak desgaitasuna du, eta hor geldituko litzateke dena. Horregaitik, urteek aurrera egina ala, medikuntzak ere aurrera egin du, izen bat jarri izan zaio, izan ere, hau deskubritu zuen medikuak San Filipo hau izena zuen, eta horregatik hartu du San Filipo izena gaitzak. Eta sare sozialek eta gaur egun mundua ulertzeko dugun moduak lagundu die familia hauei elkartzen, elkarte bat sortzen, eta elkarte hori lehen aipatu bezala behar bat zegoelako, eta behar horri erantzunez elkartea sortu eta indarrak batu. Badago esaldi bat nire handiz gustatu zaidana, eta zuk aipatzen duzu bideoetako batean gaixotasuna dela arraroa edo berezia, baina ez aurrak, ez? Galdetu nahi nizun egunerokoa nola izaten da hien bizitza adibidez eskolan, ez dakit jarduera bereziak izaten dituzte, ikaskideen artean eta ikaskideen partetik izaten dute, ez dakit jarrera onak, positiboak. Orain egia esan gure 3 haurrak ez dira haur eta gazteak dira, orduan instituto garaian daude, eta hortaz gela egonkorrean igarotzen dute eguna. Baina, aipatu nahiko nuke urriaren bukaeran, Unai gure aurrik gazteenaren urtebetetzea izan zela, 12 urte bete zituen, eta bere gurasoek bere etxean, festa txiki bat antolatu zuten, eta festa horretara etorri ziren 12-14 bat lagun, Unairekin aurreskolan hasi zirenak, denak mozorrotuta, opariekin, eta ni ere festa horretan nengoen, eta oso hunkituta, ez? Unaik gaur egun ez du mugikortasunik, ez du komunikatzeko gaitasunik, Unai eserita dago, eta begiak zabaltzen ditu, baina emozioak adierazteko modua begiradaren bitartez.
izaten du, ez? Eta nola haur horiek bere adin berekoak, baina bueno, beste hainbat arlo askoz gehiago garatu dituztenak, nola hurbiltzen ziren Unairen gana eskutik heldu eta esaten zioten Unai, begira ze opari ekarri dizugun. Unai, begira, opari hau galtzerdiak dira. Eta horrela oso guapo egongo zara neguan. Unai, begira, orain tarta moztuko dugu. Eta ja, momentu batean Unairen gurasoek esan zuten, bueno, Unai ohera doa, eta lagunetako batek esan zuen, baina ez diogu tarta eman. Eta, bueno, pentsa liteke kanbotik ikusita Unairi tartak edo ez tartak ez liokela ilusio handirik egingo, baina nola bere lagunek mantentzen duten Unairen bizipoza, esan ez, jo ba, ez dugu tarta itzali eta Unairen urtebetetzea da, honek tartaren kandelak itzali behar ditu. Orduan, bai, haien egunerokoan nik uste ez dakit sortea den, pentsatu nahi dut aurrak gero eta kontzientziatuago daudela gaitza hauekin, baina, bueno, gure aurrak behintzat oso maitatu sentitzen dira. Horretaz ez dauka zalantzarik. Bueno, zentzu horretan zuek ere meritu handia baduzue eta iduritzen zait ez dela seguraski erraixena eta ere nola lortzen duzuen bizi pozez hartzea hau inguruko jendearentzat ere beharrezkoa delako Unaietaz haratago, ez, denentzat bizi pozaren filosofia horrekin, bueno, behintzat ez, hori ekartzen diozuena munduari, bizipoza eta kasu honetan baita ere euskararekin ere egiten duzue lan, ezta? Nola da hau, nola erabiltzen duzu euskara egunerokoan edo ze espazio hartzen du honek bizipoza elkarte sare honetan? Bueno, aipatu bezala, ez, gure egunerokoa da, hori ez, guztiontzat beharko luken erre inklusiboa irekitzea euskeratik eta euskeraz. Gure eguneroko tresna da euskera, eta, bueno, sentitzen dugu gainea badutela antzekotasun handia, ez? Bai euskera eta bai elkarte guzti hauek. Aizkenean euskera ere hizkuntza txiki bada, ez? Elkarte hauek ere asko oso txikiak dira. Elkarte hauek esan dugun bezala izaera bereziko gaiak lantzen dituzte. Euskera ere, ez, izaera berezia duen hizkuntza da. Elkarte guzti hauek egunerokoan, ez, ari dira borroka batean, euskera ere, ez, gure hizkuntza ere egunerokoan ari da borroka batean. Eta, bueno, ezaugarri horiek, empatia hori areagotu egiten dute, ez, askotan ere txikien arteko empatiak, ez, beste indar bat ematen digu eta euskerarekin berdina da, ez, gure egunerokoan dago, euskeraz eta euskeratik analitzen gea, eta esan bezala, elkarte, bizipoza eta euskeraren arteko empatia, erabatekoa da. Eta horrek nerea, dioz, zuen kasuan ez du, ez, momentuatean batek pentsatuko du, horre, haien beste traba bat da, ez, baitu zailtasun batzuk, eta orain gainera euskeraz egin beharra. Zuentzat, ez dakit, traba bat da edo kontrakoa? Ahalbidetzen du, leirek erraten zuen bezala, ez? Familia gehiago osatzea, kasu. Bai, ez da traba bat, inondik inora ere. Egia da, batzuetan halako elkarteentzat lehentasuna izan daitekela beti, nola ez, aurren osasuna edo aurrera egitea, baina jakina euskara ere gure egunerokoaren parte da, eta elkarte guztietan dago behintzat pertsona bat euskeraz jakingo duena eta bizipozarekin lotura hori egin dezakeena. Baina, ez dakit, azkenean munduak guztiontzat beharko luke eta euskarak ere behar du bere lekua munduan. Bai, eta ni gainera, ez, uste dut eranztearren edo, bazuk egin diozun oentxen erari egindako galderarekin lotuta, bai ez alrebez dala, ez, alderantziz da, euskerak ere batu egiten gaitu. Eta nik uste dut ez, hori ere positiboa dela eta hala da, hala bizitzen dugu, eta hoxe, posible da, eta esate dizu, ez, guk behintzat egunero horrelaxio bizi dugu. Gu beti gara hau bizi. Hau bizi, hoxe, nahi guten dira. Batu egiten gaitu. Ez du txapa, hemen bat, egiten. Euskerak ere batu egiten gaitu bizipozan. Leiretek erraten zuen bezala, edo galeanok erraten duen bezala, jende txikia, toki txikietan gauza txikiak eginez, mundua aldatzen aldu, eta gauza txiki bat egiten aldena, kasu honetan da, hemen gaude, promozioaren momentua, eta da, bolondrez bezala, honetan parte hartzea, edo finantzaketan laguntzea, ezta? Leire, bi kontu horietan parte hartu daiteke behintzaten. Bai, oraintxe bertan ere voluntario kanpaina bat martxan dugu, eta zuk esan dezun bezala,
edonor norbanako bakoitza izan daiteke ere voluntario proiektu honetan bi bideetan, ez? Batetikan denbora bidez, hau da, edonork baditu bere gaitasunak, bere egitekoak, eta bere denbora eskaini dezake ere proiektu honetan, eta bere denbora eskaini dezake hori ez, guztiontzat beharko luken mundu hori eraikitzeko zeguk voluntariotza, leno ere hitz egin dugu karidadeaz, eta ez dugu lotzen, ez voluntariotza horretan baizik, eta gehiago ikusten dugu voluntariotza badala, ez, voluntariotza eraldatzaile bat, hau da, bide bat elkarrekin, norbanako babesle elkarte, denok batera elkarrekin, ez, osatu dezakegula mundu hori posible dela. Eta norbanakoak ere, voluntariotza bidez ere, hori egin dezakegula. Orduan batetikan denbora bidez, edo bestetikan aportazio ekonomiko bat eginez proiektuari, bakoitzak bere almenen araberikoa. Eta denbora bidezko voluntariotza ere saiatu geha pixka bat errezten norbanako bakoitzari zertan izan daiteken voluntario, eta orduan Bizipozaren webgunean sartu eta izena emateko momentuan ere denbora bidezko voluntariotza aurrera eramateko, bertan ere xehetuta dago, azaldua dago elkarte bakoitzean, Bizipozako elkarte bakoitzean ere denbora bidez nola egin daiteken voluntariotza hori. Hau da, batzuek, adibidez, elkarte batzuetan, voluntariotza lana eskertuko lukete, ospatzen dituzten festetan, infrastrukturetan eta laguntzeko, ez? Beste batzuk, eskertuko lukete, hitz egin duguna, euskera itzulpenetan eta laguntzen, edo, badaude horrela egiteko zehatzak zehaztuak webunean. Orduan, hori, bizipoza.eus orrialdean, guzti horiek ikusi daitezke, eta aportazio ekonomikoak ere, bakoitzak bere neurrikoak egin ditzake. Kasu honetan, Nerea, ez dakit garrantzitsuena den, edo ez, baina bai egia da eskuraski karga ekonomiko bat ere ekarriko duela, ez, halako egoeran dauden pertsonekin lan egitean, kasu honetan garrantzitsua da ere bai, ez, egitea aportazio hori, batzutan iduritzen zaigu gauza arron, ez dakit, hotza dela, baina gero efektibamente badu, ez, onura erreal bat horrek. Bai, azkenean denok dugu, ez zer emana eta zer jasoa. Eta behar bada, bizi dugun gizartean denbora zurri gabiltza eta ekarpen ekonomikoa izan liteke aukera bat. Baina nik hemendik gonbidatu nahiko nituzke gazteak, orokorrean ekonomikoki ez gabiltzala igual finegi, baina animatu nahiko nituzke izen ematera benetan denok dugulako zer eman, eta gazteok asko dugu. Formakuntza ona jaso dugu, prest gaude, naiz eta pentsa litekeen ez gaudela prest edo alperra garela edo sare sozialetan ibiltzen garela, asko dugu emateko, eta pentsa dezakegu, nik ez dakit zer egiten, baina denok dugu benetan gaitasunen bat. Kasu honetan, Nafarroan ere bai, zeren badakit Bizipoza ez, antolatzen dela baituzalako gune ezberdinak erkidegoan, Nafarrora ere ari zarete iristen pixkanaka, nola dau? Bai, baditugu elkarte batzuk Nafarroan, esate baterako biak bat, eta guztiok, elkartea ez da, bortzirietan, eta, haiek ere behar dituzte voluntarioak, baina hala ere Bizipozak Euskal Herri osoan ere egiten du, eta elkartea hauetaz gain, beste egoera batzutan ere beharko genituzke voluntarioak, edo eta onlineko voluntarioak ere bai, ez dela ere? Hiruamabi elkartea ere, Nafarrak dia, eta bereek ere ez ezagutu ditzazkezue ere bai, sortua ditugu berein kantu eta bideoklipak, badituzte webunean ere berein informazioa badago, orduan Nafarroan ere bagabiltza, esan bezala Euskal Herri osoan gabiltza bezala. Badakizu informazio guztia, bizipoza.eus webunean pentsatutalako zerbait izanen dela, gainera baituzte baita ere YouTubeen eta bertzelako plataformetan bideoak eta bereziki orain atera dituztenak aurpegi ezagun batzuekin gainera, hor Gaizka Garitano eta Itziber Garmendi okerrezpanago, adibidez bertzen artean ere agertzen direnak, hor oraintzen atera dituzten halako bideo aski ederrekin, bilatzen alduzu, sareetan informazio guztia, eta bertzerik gabe leire hor itraziko dugu bakarrik larun bat honetako hitzordua, ezta? Bai, eranzteko pixka bat ere voluntario kanpaina hori da, zuk esan dezun bezala Gaizka Garitano eta Itziber bertan daude, elkarteetako aurpegiak ere ikusiko dituzue, danka-danka, Adeungin, Naizen eta Inurri elkarteko pertsonak kanpaina horretan bideo horietan ikusiko dituzue,
Eta, bueno, babesleak ere aipatzea ez, lehen esan bezala ere, bideo honetan denok elkarrekin ari gea, eta aipatu ditugun bezala elkarteak, bazkideak, bueno, kasu honetan babesleak ere voluntario kanpainan baditugu, eta, bueno, hor, batetik badia Kutxa Fundazioa, Gipuzkoako Foru Aldundia, Irizar, Danobat, eta Maier, adibidez, voluntario kanpainan. Eta, oantxe larun bat honetan, zuk ere oso ondo esan bezala, jardunaldia burutuko dugu, liburua oinarri hartuta, eta jardunaldiaren izenburua izango da zaintza sistema publiko komunitarioaz, elkarrekin hausnartzen, partekatzen eta eraldatzen. Orduan, bertan ere izena eman daiteke, izen ematea irekia dago, presentzialari emango diogu indarra, baina online ere parte hartu daiteke. Orduan, www.jardun.eus/bizipoza jardunaldia, bertan izena eman daiteke, eta bertan izango ditugu liburua egin duten Peio eta Amagoiaz gain, Felix Arrieta, politologoa, eta Zelain Nikolas, zuzenbide publikoan aditua dana, ere bertan izango ditugu, beraz, gure ustez bentsat, uste dugu mamitsua eta polita izango dela larun batekoa. Oso. Eta, bueno, hor ere elkarteak ere arituko dira, bereien esperientziaz, gaur egun administrazio publikoarekin daukaten interlokuzioaz hizketan. Eta, bueno, hor ere babesleak, Aldundia, Kutxa, Usurbilko udala bera, Usurbilden data jardunaldia, ikasi, Danobat Group eta Irizar ere badia. Eta, bueno, nik uste pixkat luzatu naizela bukaera honetan, baina, bueno, gonbitea luzatzea zuzenean hori jardunaldian parte hartzekoa, voluntario kanpaina ikusi eta nahiko bazen dute parte hartzekoa, liburua ere irakurtzekoa, eta, bueno, elkarrekin jarraitzekoa, ez, bidea hau egiten, guztiona eta guztiontzat izango dan mundu hori eraikitzen. Bai, larun bat honetan, goizeko 10:00-tik eguerdiko ordu batetara, Usurbilgo Zutegi Aretoan. Hortxe utziko dugu, hitzordu horrekin, liburua ere bai, hor eskuragarri erran dugun bezala, Durangoko azokan, bi pertsona inspiragarri hauen hitz hauekin utziko dugu, hementxen Bizipoza, elkartea, San Filipo, kasu honetan elkartearen ere aipamenak edo testigantzak izan ditugu. Eta, hementxen utziko dugu, erran bezala, larun batean, eta Durangoko azokan, adibidez, 2 hitzordutxo. Mila esker handit, Leire eta Nerea, tartetxo hau hartzeagatik, gaina Nerea zu Bilbotik eta horria, beraz, mila esker handit. Bueno, zuei gonbidatzeagatik. Bai, eta zuei mila esker, ze, komunikabideak ere, bazeate Bizipozaren sareko kide, eta, ez, beharrezkoak ere, eta, eskertzen da elkarlan hau ere, hasi mila esker. Batzuetan ere Bizipoza ematen dugu nonbait. Mila esker. Hauxen dena, negua hasten dela badirudien, astelen buru zuri honetan, euria barra, zorionez, zorioneko gu. Eta besterik gabe hemen utziko dugu, Bizipozaren kanpainako irudi batzuk, utziko dizuegu. Eta, bihar, hemen egonen gara, aste artean. Pentsatu genuen elkarte bat sortzea, familiei laguntzeko, ez? Paret gris haueken du eta askoz ere politago egin. Guztiak desberdinak gara. Handiak, txikiak, kolore desberdinetakoak. Bakoitza gure kolorea dugu, geure baloreak aportatzen ditugu, eta deon artean ostar bat osatzen dugu. Elkartzen geha Bizipozan, guztiok, elkarte guztiok, baditugulako bai helburu berdinak eta bai nahi berdinak ere. Elkarte bakoitza zutabea, eta gero bere teilatua izango balitz bezala, Bizipoza bera ez. Beste indar bat, beste altagoz bat egin dezakegu, bai balore guzti hauek, bai gai guzti hauek gizarteratzeko. Basamortuan ur botila bat, hori esango nuke izan dela. Badago jende bat edo elkarte bat, prozesua erosoago eramateko egiten dizula laguntza. Konturatzen azena izela bakarra ni gaixotasun honekin eta pozik. Hitz egiten euskeraz, hemengo jendiak gustura berekin eta bai.
ez dugu ezer aldarrikatu behar badakigu behaiek gurumeengan pentsatzen dutela. Gizarte hobeago bat egiten saiatzen nahi gea, euskaratik eta euskaraz. Bizipoza da kriston babesa. Nintzeko, medipuzana, matazuna. Matazuna aduria. Trampolin bat, guretzako. Niretzat bizipoza da, jakitea norbait beti egongo dela, zuri laguntzeko eta ez bakarrik niri, gure inguruko ere bai. Ez da sentitzen bakarrik bide hontan. Euskaraz abestu, dantzatu eta ondo pasa. Gure umeen integrazioa. Gizartean, herrian, eskoletan, kiroldegitik eskaintzen diren ekintzetan, gauza guztietan, onartuak eta ondo egokituak egotea. Jendeak jakitea hemen gaudela, edozein arazo dakatenean gu ere hemen gaudela eta laguntzeko prest gaudela. Denak ezinezkoa dirudi egiten den arte, egiten jarraitu eta bakoitzak aportazio txiki-txikiarekin azkenean ikusten ari gara gauza handiak lortzen ari garen. Gu etxean geldiri gatzen baldin bagara ezin dugu ez lortua. Elkartu eta burrukatu. Hemen gaude, guretzako ari gara, baina zuentzako ari gara, denontzako ari gara, nahi dugulako Euskal Herri, Euskal Irri bihurtzea. Azkenean guztiok, ez nahi dugu guztiontzako beharko luken mundu bat. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.